Denborazko perpausek izenak berak adierazten duen bezala denbora adierazten dute. Perpaus nagusiak zer gertatzen den esaten digu, eta mendeko perpausak ekintza hori noiz gertatzen den esaten digu. Denborazko perpausek euren esanaia zehazteko une jakin bat hartzen dute referentziatzat, eta perpaus nagusiak adierazten duen ekintza une horren aurretik, une horren ondoren edo une horretan bertan gertatzen da. Hasteko, ekintza nagusia erreferentziazko unearen aurretik gertatzen dela adierazten duten egiturak aztertuko ditugu. Ezer egin baino lehen ondo pentsatu behar dugu. Egia da, hitz egin ezagun idazten hasi aurretik. Nik ordenagailuan idatzi aurretik paperean idatziko nuke. Ongi da, ados nago. Eta idazteari ekin baino lehen kurrikulun eredu zenbait begiratzea komeni zaigu. Ez al duzu uste, Lorea? Oso ideia ona, izan ere ez dakin nondik hasi. Ara begira, Lorea, hau bai kurrikulum polita. Aba, eh? Oso polita. Baina lan handia eskatzen du eta Mikel etorri orduko kurrikuluma bukatuta izan behar dugu. Beno, ez dugu derrigorrez berdin-berdin egin behar. Jakina, baina Mikelek 8ak baino lehen etorriko dela esan du. Eta orain... Laura dira. Lau ordu daukagu beraz kurrikuluna bukatzeko. Bai, lau ordu baino ez. Lasai, uste baino lehen bukatuko dugu lana. Ez dakit ba. Bai ez, neska. Ea, has gaitezen. Ezer egin baino lehen ondo pentsatu behar dugu. Baino lehen, naiz, baino lehenago, egiturek. Noiz galderari erantzuten diote. Perpaus nagusiak adierazten duen ekintza, mendeko perpausak adierazten duena baino lehenxeago gertatzen da. Aditz partizipioari baino lehen, naiz baino lehenago, gehituz eratzen dira denborazko perpausa hauek. Jakina, baina Mikelek 8ak baino lehen etorriko dela esan du. Batzuetan, aditz partizipioa ezabatu egiten da. Kasu horietan, denborazko egitura dagokion sintagmaren atzean jartzen da. Izen lagun gisa ere erabil daiteke, ko atzizkiaz baliatuta. Horrelakoetan, jatorrizko forma oso osorik esan behar da. Horiek ni jaio baino lehenagoko kontuak dira. Erromanikoa, gotikoa baino lehenagokoa da. Euskara, gaztelania baino lehenagokoa da. Egia da, hitz egin ezagun idazten hasi aurretik. Aurretik egitura, baino lehenago egituraren baliokidea da, eta ura bezala, adiz partizipioari gehituz eratzen da. Bilera aurretik oso urduri nengoen. Zenbaitetan aditza ezabatu egiten da, eta izen sintagmaren atzean jartzen da zuzen-zuzenean. Oraindik ez dakit, baina egon lasai. 9ak jo orduko afaria mahai gainean izango duzue eta. Orduko egitura aditz partizipioari orduko gehituz eratzen da, eta hiru adiera izan ditzake testu inguruaren arabera.
Eguzkiak argitu orduko bulegoan ikusi nahi zaitut. Filma amaitu orduko, atera zinetik. Filma amaitu bezain laster atera. Hau da, filma amaitu eta atera. Konturatu orduko trena Parisen zegoen.